Stornowen baduzu idazle finik, Kevin McNeil da horietako bat. Uste dut gelan daukadala haren poema liburuaren ale bakarren bat. Afaldu baino lehen poeta bakoitzak poema bat irakurri behar zuen eta alas egin genuen, nor bere hizkuntzan. Doris izan zen azkena. Nain on bezi, selge, pujas ja igabene, mehet on maitzanet, zahandi zupi zez. Emakume haura da urgarbia eta eternala, gizonak gatza eta piperra baino ez dira gaur gaueko sopan. Afalostean, Meredidek ilarriko kontu horri eutsi zion berriz ere, segatik jorratu behar diren beti bide berdinak, segatik uste den gauzak era baten egin daitezkela bakarrik. Gauza bera literaturan, gure kultura txikiek berritu egin behar dutela, egiteko moduak aldatu, garaiei egokitu, euskarri aldatu dela, gaur egun ez dela liburua bakarrik, hortxe daude teknologia berriak, eta hartzaile ere aldatu dela. Ez dela soilik norbere komunitateko kidentzat idazten orain. Mundua txikiagoa da, tailineko jendeak entzungo gintuen larun batean, eta hori duela urte batzuk ezinezkoa zen. Dena dela, susmoa dut ez dugula geure buruan behar bezala sinisten. Indarrak banatu egi daude, jarraitu zuen. Malbinetako gerran gertatu zena esango dizut. Argentinarrek hartu zituzten Malbinak Erresuma Batuko armada joan zen hura libratzera. Bada, bi armadetan zeuden galestar hiztunak.